lanean eta lan erantzukizunari edo nik erantzun beharreko gauzei dagokien ez denez, arpena ez pertsona anarkoa, baina bestela bizi moduan nahiko pertsona anarkoa nahi zegi esan da. Ez dakit, ala irudituko duen edo ez, zenbaitek esan dituzu pertsona ordenatu da eta zorrotza ematen detela, baina ba ez kontrakoa da, nahiko pertsona anarkoa naiz, bueno, lanari da zer egine eta benetan arduratzen hauten gauzei ez dagokienean. Nola aukeratzen dituen gaiak, ez? Bueno, saiatzen naiz aktualitateari lotzen, gutxi gora bera, baina saiatzen naiz oso hitz eginda dauden gaietatik aparteko batzuk hartzen, baina partikularregiak ere ez direnak, eta segurunak gehien asmatzen dedan kasua izaten da, honako kasu hau, ez da, jendearen burutan dabilen gaia, edo jendearen ahotan dabilen gaia, baino komunikabeletako gai izatera iritsi ez dena, ez da? Eta, bueno, hori detektatzea, da, bueno, gure artea, baina hori pertsonan etengabe egiten dugu gauza, ez da? Baina, bueno, usteet pertsonaritzen emakumearen torrerak gauza asko eman ditula, ez? Asteko eman du diskurso berri bat, emakumeok gure ahotik hitz egin dugu, eta emakumezkoen papelak emakumeek bete dituzte lehen aldiz, ze orain arte gizonezkoek errepresentatzen zituzten emakumeen papelak, orduan emakumeen ahotsik ez zegoen, ahots errealik. Hortik aurrera, are gehiago, gero eta emakumeek gehiago eta gero eta emakumeen gazte gehiago daude plazan, gero eta sensibilizatuagoak eta ideologizatuagoak, gizonezkoak ere sensibilizatuak eta ideologizatua daude genero gaiekin, eta bueno, emakumearen presentziak ekarri du barne eztabaida eta gogo eta potente bat, eta euskararen diskurtsoan beti edo asko aipatzen den gauza da, ba, erakargarri izan behar ez da, erdaldunenganako, esan ez. Erakarri ingarritu gula, gure mundura, atxeginak izan, eta bueno, gustagarri izan, eta bueno, nik hori ez dut ukatzen, ez? Bueno, erakargarri izatea ondo dago, baina pixkala xaleko geratzen da hizkuntza baten bizitza zari geranean, ez? Orduan, bueno, oinarrizkoa bat diren politika, usartak, araudiak eta bueno, hezkuntza sistemak eta bar eta barrak beharko dira, ez? Ni barrutik ez naiz sentitzen txapelera hasi zuen lehen emakumea, ni sentitzen nun eta sentitzen dut hainbeste urte bertsotan ibilita gero txapela lortu duen bertsolaria nintzala, nikola bizi nuen. Eta nik uste nire inguruko gertuenekoak edo bertsomunduak geruzari txikienean ere hola bizi zuela. Gero beste kontu bada kanpoko begiradak ikusten duela txapel bat irabazi duen lehenengo emakumea. Eta nik horrek esan bezala ez diot ukatzen importantzerik zen. Bueno, ohartzen naiz badaukala historikoki nahi bada, arroegia izan gabe, baina badaukala esakura bat, ez da? Ba, nik uste mantentzen dula bere enbor hori bapateko saioena, eta bapateko saio arrunt edo klasiko hiena, eta horiek ere badago revisatzea, eta behar bada formaz aldatuko dira egunen baten, edo... Baina, bueno, bertso jaialdiak, bertso afariak, eta horiek dauzkat bizkat klasikotzat. Eta gero, badaudela, ba, bitxopoteoak eta abarrak, ba, baitere publiko berrien gana iristeko modu bezala, behar da bertsolaritzatik urrunago dago jendea erakartzeko, ba, bueno, beren terrenotara joan ez, beren tabernetara, edo beren gustoko musikarekin kolaboratuz, edo, bueno, dena da da pixka bat, nolako edapen alegin bat eta sustapen alegin bat, ez horren. Bueno, nik espero dut, enborro horrek jarraituko dula eta adarrak gero eta ugariagoan izango dira. Eta, bueno, nik gaur egun araban ikusten duten, hau da, ez salsa, gazte jendean arteko implikazioa eta informaltasuna eta pixka parranda giroko edo, parranda edo, pesan ez, gero informaleko beso gintza hori ez da. Eta nire ustez oso garrantzitsua da, batez ere oinarri bat egiteko, ez. Beso zaletasun bat ez bakarrik bersolaria, ez dira, beso zaletasun bat, eta nik uste dut, araban, ez, bersolari honak badaude, baina puntako erreferentzia potente gehiago balaude, oinarri ere honi goli okela ez. Askotan iruditzen zaigu hori jerarkikoa dela eta elitista dela eta ezagiz erdela eta, bueno, baita ez, oinarria landu behar duzu, baina nire ustez
honi ingo lioke Arabako gaso gintzari, bueno, pixka bat saiatzea ere, ez ez esango piramide egiten, baina bai, norbaitzuk, pixka bat, referentzi potente batzuk edukitzen, atzetik ere horrek bere ubera eta bere